EH Bilduren eskualdeko mitin nagusia astelen iluntzen egin zen Tolosako Triangulo plazan. Bertan Nerea Kortajarenak eta Maialen Iriartek hartu zuten parte. Gizarte gaietan EH Bildu dituen lehentasunak izan zituen hizketagai Kortajarenak. Iriarte berriz hautesleek Espainiara begiratu edo Europara begiratu bi aukera dituztela nabarmendu zuen. Bueno, EH Bilduk argi dauka gizarte duin eta aurreratu batek ezin duela inoiz inor babesik utzi, babesi gabe utzi. Hortaz, hortik aurrera guk konpartitzen dugu RGaren inguruan sortu den eztabaida hau. Bat egiten dugu RGiaren alde inguruko konsenso bat bilatu beharrean eta horren alde ba gureak ez dira okurrentziak, guk oinarrizko errenta unibertsal baten aldeko apostu egingo dugu. Potente nahi dugu oinarrizko errenta horiek izan eta gainera azken urtetan eman diren murrizketa horiei buelta eman eta nolabait babesi gabe geratu diren horiei aukera bat ere eman nahi diegu, ez? Baina hortik aurrera uste dugu zurrunbil horretatik ere atera behar dugula eta gizarte beharrak ez dira la bakarrik biziraupenekoak, erlazioak, afektoak, maitasuna eta horrelakoak ere badirela gizarte beharrak eta horiei ere heldu behartzaiela. Hortaz aparte, orduan, pixkat ikuspegi horretatik iruditzen zaigu, bazterketa eta pobrezia bizi esperientzi bezala hartatu behar ditugula eta horregatik baditugu beste okurrentzi batzuk ere, ez? RGI potente bat bai, gazte eta aurrentzako RGI unibertsal bat hori ere bai, baina hortik aurrera gizarte zerbitzu potente batzuk behar ditugu, jendeartea eta gure elkartasuna antolatu egin behar ditugu, behar ditugu jendeartean ere inbertsioak egin, eta nolabait, hemen bizi garen gizonezko eta emakumezko gure ardura soziala ere berreskuratu behar dugu. Eta hortatik euskaldunok badakigu zerbait. Ba, bi aukera dauzkagula, Espainiari begiratu edo Europara begiratzea, eta hortan aukera egin behar dugula, eta beste bat geldi geratu, gaudenean geratu edo aurrera egitea. Eta uste dugula herria du beste leku batetara eramateko erramintak behar ditugula eta bide horretan aurrera egin behar dugula. Ba, begira, nik lehen inkestei asko begiratzen nien, hain zuzen ere kameraren beste kaldean edo mikrofonoaren beste kaldean egoenean, ez da? Orain gehiago sinisten dut eguneroko lanean, joan astean egin dugunean, hauteskunde kanpaina hau prestatzeko ehundaka gizon emakumeek egin duten lanean, gure proiektuak prestatzeko, gure proposamenak nondik nora izan daitezkeen hausnartzeko egin duten lan horretan gehiago sinisten dut, eta sinisten dut datozen egunetan egingo dugun lan horretan, eta hortik aurrera, ba, ea 25ean zer gertatzen den. Eta gero 26a, eta 27a, eta 28a, 4 urte dauzkagu, lan asko egiteko, aldeko boto asko baldin badauzkagu gure bidea egitea errezagoa izango da, eta bestela saiatuko gera, beti bezala eskuak luzatuz gainerako alderdi politiko eta eragile sozial eta sindikalei, herri hau beste leku batera eramaten.